Gaur, asmakizuna. Mikel, nondik atera duzu aterki celebre hori? Mary Poppinsen alda. Ez da aterki bet, Kerman, nire azken asmakizune da. Zure azken asmakizuna? Zer esan nahi duzu? Ia, saldu ingotxut. Jendieri beltzaran egote guztetan jako, ez da? Eta askotan, denbora lerregoten dire eguzkipien. Egia, udan batez ere intsolazio asko ematen dira. Ez da hori bakarrik. Eguzki jaspizen denbora larregon eskero, gatz larria bat bere ukialzuz. Egia, azaleko minbizia esaterako. Eguzki gehiegi hartzen duen jendearen artean, ematen da batez ere minbizia mota hori. Kremak bere badauz, bai, laiko likinetire. Eta ganera azaleko alergiz emotentzie batzueri. Bai. Alergiak oso egatuta daude. Eta azaleko alergiak ematen dira batik bat gaur egun. Ba, nire asmakizun nire esker, akau dire alergiak, insolazioak eta mimizilek. Honen azpizien inungo problema horik hartu zen kez eguzkize. Mikel, hori asmatuta dago, baina esango nuke ez duela oso ondo funtzionatzen. Badakitz, bai, nik asmakizune hobetu egin dut. Begira. Ez dakit nik, ba. Kontuz zibili eman aditzarekin, gaztelaniazko adiera batzuetan neurriz kanpo erabiltzen baitugu. Horren bestez, azaleko alergiak ematen dira udaberrian, edota udan intsolazio asko ematen dira formak ez dira egokiak. Horien ordez, hobeda, azaleko alergiak izaten dira udaberrian, eta udan intsolazio asko izaten dira motakoak esatea. Mikel, ez dakit nik, ba, ordu bete daramagu aterkiaren azpian, eta... Ez da aterki bet, Kerman. Tira, ordu bete daramagu eguzkitakoaren azpian, eta ni ez naiz bat ere belzu. Pazientzia apurbetek berzu. Eguzkizi azpizien beltazuteko denpora apurre berzu. Batzuri asko kostatzen zaie beltzea. Baina niri ez, bere halako batean beltzen naiz ni. Bueno, Kerman. Edo nola ere, ez zait horren asmakizun ona iruditzen. Ez da bat ere erosoa. Ez da larosoa? Zer ba? Nire kasuan adibidez. Batzutan autobusez joaten naiz hondartzara. Bainu jantzia eta eskuoiala hartu eta kitxo, ez daukat traste gehiago eramateko gogorik. Nahiago dut, krema potoa hartu, zure zorioneko aterkitzar hori baino. Lehen bere esan dutxu, Kerman, ez da aterki bet. Ganera, hondartxera kotxe dozen familiantzako osoa proposada. Ba, ez zait iruditzen. Familia batzuk 3 edo 4 seme alaba dauzkat. Ez ere egingo dute, ume bakoitzarentzat aterki bana erosi. Kantzagarri zara, ez dala aterki bet, Kerman. Berdin dio, beste abantaila batzuk aipatzen ez badizkidazu, ez dizut erosiko. Abantailak. Badakitz, Euskal Herriko eguraldize nahiko aldakorra da, ezta? Hala da, bai. Ba, hondartzan zauzela, eurizazten bada, aterki moduen erabili zenkez. Orduan aterkia da. Mikel! Gogoan izan, batzuk dela hitza, pluralean beti, eta ez batzu. Beraz, familia batzuk seme-alabekin etortzen dira hondartzara. Batzuetan autobusez joaten naiz. Edota, batzuei etzaile eguzkia hartzea gustatzen dira molde egokiak. Familia batzu seme-alabekin etortzen dira hondartzara. Batzutan autobusez joaten naiz. Eta batzuri etzaile eguzkia hartzea gustatzen aldiz, txartzat emango ditugu. Tira, aterki gisa ez dago gaizki, baina eguzkia hartzeko... Bueno, Kerman, klaru dau, ez da txupape guztu nire asmakizune. Hori ere ez da, agian aldaketa batzuk egiten badizkiozu, gehitu gailuren bat edo beste? Enoako zeu zimintzen, dauen moduen, asmakizun mundiala da. Tira, Mikel, batzuetan merezi du aldaketak onartzea. Agian zure asmakizuna hobetuko zenuke? Bueno, zuk zer dinoztezu? Tira, hondartzan arazo gehiago izaten dira. Intsolazioena ez da arazo bakarra. Istripuak ere gertatzen dira. Batzuek ez dakite igerian eta ito egiten dira, esaterako. Eta zikusi deko horren nire eguzkitzeko gazba. Beste batzuei berriz, medusek zizta egiten diete. Tira, Mikel, pentsatu alduzu horretan. Ba ez, nik eguzkizie patxa sartzeko gailu bakarrik gure nauen. Ba gaizki egina, hainbat funtzio dituzten gailuak nahi ditu jendeak orain. 3 batean eta horrelakoak,
Ez dut piperri ulertuten. Jarri ezu zure asmakizun honik flotagailu bat eta medusak akabatzeko arpoi bat eta kitxo. Arpoi bet, flotagailu bet, ezelan emingo txetesorrak eusuek aterki bateri. Hara, aterkia da orduan, banengoen bani, hori beste kontu bat da. Ezin litxike, ezin litxike. I'm singing in the rain, tara, tararara, tara, tararara, tara. Kerman asmakizunetan ere aditua dela ikusi dugu gaur. Lehen zatian, esan dizuegunez, batzuetan eman aditza gehiegitxo erabiltzen dugu. Hortaz, hondartzan istripu asko gertatzen dira, edota udan azaleko alergia gehiago izaten dira, esango dugu. Hondartzan istripu asko ematen dira, udan azaleko alergia gehiago ematen dira, eta tankerakoak aldiz saiesten saiatuko gara. Bigarrenik, bat hitzaren plurala batzuk dela azaldu dizuegu. Horren bestez, batzuk igeri egitera etortzen dira. Batzuei etzaile hondartza gustatzen, edota batzuetan merezi du aldaketak egitea dira forma egokiak. Batzu igeri egitera etortzen dira, batzuri etzaile hondartza gustatzen, eta batzutan merezi du aldaketak egitea txartzat emango ditugu. Hauxe gaurko saioa lagunok, eta zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.